Karmele Ayerbe ezker abertzaleko kide historikoa eta euskaltzalea zendu da, gaixotasun luze baten ondorioz. Karmele Ayerberena izan da bizitza bat osoa euskararen eta euskal kulturaren inguruan ardaztutakoa, eta haren aldeko borroka politikoan jositakoa. Herri Batasuneko Mahai Nazionaleko kideoia eta Euskal Hirigune Elkargoko koordinatzaile izandakoa besteak beste. Minbiziaren kontrako borrokan egin ditu Ayerbek azken urteak. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ardu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analistia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Otsaiak 15 ditu gaur eta hainbat lerroburu ere gaurkoan. Horietako bat Iñigo Gutierrez Euskal presoari eta Izadiren aitari gradua aldatu diote eta espetxera itzuli beharko da, etxerat elkarteak jakinarazi duenez. Gradu aldaketaren aurka egin zuen Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak eta haren eskaerei men egin die auzitegiak. Horren arrazoia izan da, eta haren biktimei barkamena modu argi eta gardenean eskatu ez izana. Presoen senideen kolektiboak gogorarazi duenez, Gutierrezek 3. gradua lortu zuen, besteak beste, Izadi alaba zaindu behar zuelako eta gogoratu 3 urte bete zituenean kartzera utzi behar izan zuela, gurasoekin bizi zen bertan orain arte. Bitartean, Maria Lizarraga Algortako presoaren bikotekidea eta neskatoaren ama Arabako kartzelan dago preso. Etxeratek jakinarazi duenez, Gutierrezek 2019an bete zituen zigorraren 3 laurdenak eta uztailean beteko du osorik 14 urteko espetxealdia. Plataformaren ustez, nahikoa arrazoia dira, Iñigo Gutierrez dagoeneko kartzelatik at egoteko. Inondik inora, guk bagenekien fiskaltzak rekurritua zeukan atera zen egunetik, badakigu olako eta nola jokatzen duten, eta ze amorro gozea duten, baina olakotan prozesuak kruzatzen dira normalean 3 hilabete lau, ordan, esperantza genukan behintzat, Izadik adaptazio hori egin nahi izatea, eta gero esperantza genuen ere ikusita, aipatu duzuen bezala ez, Iñigo dagoela kondenaren azken txampan, aspaldi beharko lukela azke, gainera umearen hori ez, tutoretza izan da, umeak aita behar duela, legeak eskatzituen ustezko guztiak betetzen dituela, esperantza genukan mantenduko zutela. Eta esan bezala guari ginen esaten etzela nahikoa, eta ez genuen espero eta ere gutxiago ingoiz. 3 aste besterik ez dagoen kalean, eta preso handia izan dute berriro espetxeratzeko. Hain zuzen, Audientzia Nazionalak hartutako erabaki horren aurrean mobilizaziora deitu du sare, ostiralerako Algortan izango da mobilizazio hori. Eta bestalde, Baionako auzitegian epaiketa bat da gaurkoan, Oieroa Donostiarraren aurkan lurralde debekua urratzeagatik. Frantziara estatuan bizitzeko lurralde debekua ez betetzeagatik 2020ko azaroan atxilotua izan zen Euskal presoia. Gaur, Lapurdiko hiriburuan izango da epaiketa. Oak, Ipar Euskal Herrian libre bizitzeko duen eskubidea aldarrikatzeko mobilizazio haunitz izango dira astearte honetan. Hainbat eragilek bat egin dute Euskal presoen bizitza baldintzatzen duen salbuespen legedia desagerrazteko deialdiarekin. Gora berez jositako ibilbide judiziala izan da Oieroa Donostiarrarena, dio Amaia Rekarte, Oieroaren abokatuak naiz irratian, eta errealitate hori auzitegiek kontuan hartu beharko dutela. Suposa dezakegu beraz fiskalak biztan dena eskatuko duela debeku horren jaketa dela eta zigor bat iragartzea, baina egia da, kasazio kortearen aintzinan dugun prozedura horrek eragin bat ukan dezakela, eta biztan dena Oieroaren egoera pertsonalak ere eragin bat izan dezake epaiketa hori. Eta gaiz aldatuta lerroburuen artean ere pixkanaka Hego Euskal Herria normaltasunera bideratzen ari da. Izan ere atzokoan gogoratu Euskal Autonomia Erkidegoan bertan bera gelditu zirela ia neurri murriztaile guztiak eta gaurkoan Nafarroaren txanda izan da. Esti Lanao lankidea Gasteizen dago, Esti eguerdion, zein da argazkia?
Bai, hala da, Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, astelehenean desagertu dira neurri gehienak, soilik barrualdean maskara erabiltzea eta kirol ekitaldietan edukierak mugatzea izango dira bete beharreko neurriak. Hortaz, ostalaritzak ez du goizeko ordu batean itxi beharko eta ez da edukiera mugarik izango ekitaldi kulturaletan ezta sozialetan ere. Nafarroaren kasuan gaur bertan geratu dira bertan bera murrizketa guztiak, ostalaritzak eta gaueko aisialdiak ohiko baldintzak eta ordutegiak berreskuratu dituzte eta COVID ziurtagiria aurkeztea ez da beharrezkoa izango. Jakina denez, kalean maskara erabiltzea ez da derrigorrezkoa aurreko astetik, ez da eskoletako jolastokietan ere, eta hainbat tokitara sartzeko beharrezkoa zen COVID ziurtagiria ere bertan bera geratu zen otsailaren hasieran. Zentzu horretan, itxaropentsu agertu da Gotzone Sagardui osasun sailburua, eta susperraldi baten aurrean gaudela aitortu du. Pandemia honetan ikasi dugu hori, inoiz ezin dezakegula esan bihar zer gertatuko dan, eta orain arte ere bizi izan ditugu horrelako momentua, baina ni bai esango nuke susperraldi baten aurrean gaudela. Bai esango nuke hori, itxaropenaz begiratzen dut etorkizuna. Nafarroan ere aste honetan geratuko dira bertan behera murrizketa guztiak. Hori bai, toki publikoen barrualdeetan maskara jantzea derrigorrezkoa izango da Foru Erkidegoan ere, estatu mailako neurria baita. Iparraldeari dagokionez, otsailaren 28tik barrualdeetan ez da beharrezkoa izango musukoa jantzea, bertara sartzeko txertaketa ziurtagiria eskatu bada. Eta gaizaldatuta, bestalde, Gaztela eta Leongo hauteskundek zerezana ematen jarraitzen dute, dena den, esti aipatzekoa eta nabarmentzekoa Trebinun abstentzioa izan dela nagusi, ezta? Otsailaren 13an igandearekin izan dira Gaztela eta Leongo hauteskundeak, emaitza orokorretan PPk irabazi du, baina ultraeskuinaren babesa beharko du. Oso bestelakoak izan dira emaitzak Trebinun, izan ere abstentzio historikoa utzi dute enklabeko bi udalerrietan, hau da Trebiñuko konderrian eta Argantzonen, eta gainera Trebinuk Araban integratzeko prozesua bizi berritzeko abiatutako egitasmoarekin kointziditu dute hauteskunde hauek, eta agerian geratu da Trebiñarrek hauteskundeekiko duten interes falta. Hauteskunde autonomikoak udal hauteskundeetatik bereizita ospatu diren lehenaldian, Trebiñuko konderriko herritarren 74,11%ak ez du bozkatu, eta Argantzonen abstentzioa 49,49%koa izan da. Hautetsontzietara deituta zeuden 1508 pertsonetatik, soilik 548 parte hartu dute. EAJak eta Bilduk gobernatutako bi udalerri horietan PSOE izan da irabazle, baina oso parte hartze baxuarekin. Izan ere, herritarren 40% baino gutxiago joan da bozkatzera. PP izan da bigarren alderdi bozkatuena eta Podemosek beherakada nabarmena izan du. Haren atzean, Vox, Espainia Baziada, Ciudadanos eta beste hautagaitza txikiak geratu dira. Eta ekonomia alorrean Arabako metalaren langileak borrokan jarraitzen duten lan baldintzak hobetzeko eta larunbat honetan bertan kalera irtengo dira berriro, ezta? Bai, hala da, Arabako metalaren sektorearen hitzarmen duina lortzeko mobilizazio ziklo berri bati ekin diote eta otsailaren 19an manifestazioa egingo dute 5:00 Gasteizko Bilbo plazatik. Parte hartzeko dei egin diete sektoreko langile guztiei eta baita herritarrei oro har. Izan ere, 3 urte baino gehiago igaro dira Arabako metaleko lan hitzarmena berritzeko negoziazioetan hasi zirenetik, eta blokeo egoera hori salatzeko eta jendaurrean ikusgarri egiteko protesta deitu dute sindikatuek eta baita patronaren jarrera salatzeko. Abenduan jakitera eman zuten ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek dinamika bateratua sortu zutela hitzarmenaren negoziazio bidea elkarrekin egiteko. Era berean, SEA patronalari eskaera zehatzak helarazi zizkioten, besteak beste, soldata KPIaren arabera eguneratzea, behin-behinekotasuna murriztea, lanaldia jaistea eta lan osasuna bermatzeko neurriak hartzea. Eskaera egin zutenetik, astelehenean elkartu dira sindikatuak SEA patronalarekin aurreneko aldiz, baina ELA sindikatuak salatu duenez patronalaren erantzunean ez dago eskatutako erreibindikaziorik, eta beraz erantzuna pobrea eta sektorearen beharrei erantzuten ez diena dela adierazi du. Gauzak horrela, sindikatuak azpimarratu du mobilizazioa eta greba direla SEAk bere posizioa alda dezan erabakarra, eta horregatik eskatu diete sektoreko langileei eta herritar orori mobilizazioarekin bat egiteko.
Eskerrik asko Esti Lanao, eta gaiztaldatuta politika alorrean pilpilean dago Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza akordioaren inguruko eztabaida. Gogoratu joan den astean Eusko Legebiltzarrean aurkeztu zela hezkuntza itunaren oinarria izango zen zirriborro hori, eta soka luzea ekartzen ari da alderdi politikoen artean. Testu horri ekarpenak egiteko egunak dira, aste honetakoak, ostiralera arte dute aukera alderdiek eta hezkuntza eragileek ekarpenak egiteko, eta epeak kritikatu dituzte alde batetik Elkarrekin Podemos iuk, eta baita PSek ere, eta denbora gehiago eskatu dute. Orain, eztabaidagai den testutik behin betiko egin ostean, Eusko Jaurlaritzari helaraziko diote, eta haren esku egongo da datozen 30 urtetarako legea egitea. Bain zuzen, ordu batetik aurrera izango dugu hemen, Hamaika Telebistako platoan, Inigo Martínez Zaton, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea, eta jakina besteak beste hezkuntza legearei buruz galdetuko diogu. Eta gai aldatu behar dugu oraintze, eta Txingudiko badiari erreparatuko diogu, izan ere 7 milioi izango ditu, jasoko ditu, eremu naturalarako sarbideak hobetzeko Udane Arbeok emango ditu xehetasunak. Playa Handiko Parke Ekologikoa lurraldeko naturagune garrantzitsuenetako bada. Gipuzkoako hegaztientzako babes bereziko eremu bakarra denez, puntu berezia da hegaztien migrazio prozesuetan. Kontutan izan behar dugu, Europa mailan dugun gune berezietako bat dela hemen dagoena, hegaztien zonalde berezia dugula eta benetan horrei kasu egin behar digula. Hori ala San Lorentzu Urmaela handitzeko proiektua eta Txingudiko badiaren inguruko naturguneen konektibitatea hobetuko duen proiektua lizitatuko dela iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Dagoeneko, espropiazio guztiak egina daude, proiektua bera prest dago eta lizitazioera eramateko moduan. 4,6 milioi euroko aurrekontua izango du proiektuak eta 14 hilabeteko epea egikaritzeko. Jarduera eremua Txingudiko paduretan dago, Playa Handiko Parke Ekologikoaren hego-mendebaldean, Irun eta Hondarribia udalerrien artean, eta aurreikuspenen arabera obrak uda honetan hasiko dira. Aurkeztutako jarduketa ekologia, ingurumen eta paisaia balio handia duen espazio baten garatuko da, eta zabalkuntza proiektu hau egin nahi da. Nolabait indartu egin behar dugulako, indarberritu egin behar dugulako gunea, eta kontserbazio ikuspegitikan hobekuntza sartu nahi dugulako. Erresidentzia areagotu eta noski, ematen baldin badira aldaketa klimatikoak eta horren ondorioen aurrean baita ere prest eduki dezagun gune hau. Aintzira handitzeaz gain Mendeuleko eta Pierrelotiko oinezkoen ibilbideak lotu nahi dituzte Playa Handiko atzealdetik. Beraz, naturaren ikuspegitikan egiten dugun obra garrantzitsu hau, gero bihurtzen da baita ere biztanleentzako prest dagoen zerbait. Tapiaren esanetan eremu hori Pierreloti pasalekutik Irunera lotuko da, eta Hendaiara berriz Santiagoko zubiaren bidez. Era horretara 3 herrien arteko lotura osatuta geratuko da. Eta nazioartean berriak datoz Rusiatik, izan ere herrialdeak iragarri du Ukrainian zabaldutako tropen zati bat erretiratzen hasiko dela, inguru horretan egiten ari ziren maniobrak amaitu omen dituztelako. Azken hilabeteotan nabarmen hasi da bi herrialdeen arteko tentsioa, Errusiak mugan tropak zabaldu zituenetik. Izan ere, nazioartean balizko inbazio baten gaineko susmoak zabaldu dira ordudandik. Errusiak baina ukatu egin du behin eta berriro halakorik egiteko asmorik duenik eta inguru horretan ekintza militarra zabaltzea leporatu dio NATOri. Tropen erretiratzea mendebaldearekin dituen negoziazioei begirako lehen keinua izan daiteke. Eta gurera itzuliko gara, kulturaren eskutik, izan ere dagoeneko aurkeztu dute korrika kulturala, 22. edizioko korrika kultural hori, eta herriz-herriko eskaintza zabala prestatu dute aurtengorako. Gainera, emanaldien artean, nabarmendu daitezke besteak beste, Ruper Ordorikaren hautsi da anfora ikuskizuna, baita ere erre eta Antigone antzeslanak ere, baina honen gainean xehetasun gehiago emango dizkigu Asier Amondo, korrikako eleduna, eguerdion. Aupa, gordion. Bueno, egitarau zabala, aipatu dugunez, baina dena den, hasteko aipatu zenuten aurkezpen horretan trantsiziozko korrika kulturala izango dela aurtengoa. Zer esan nahi du horrek?
Bueno, hor, ja, bueltak ematen ari gintzaizkion kontuari, ez? Eta pentsatzen genuen korrika kulturala ere, berdefinitzeko sasoia bazela, eta ekarri genuen berriro gogora, aspaldian edo hasieran korrika kulturalarekin egiten genuen beka deialdia, ez? Eta orain honetan, eta 23. korrikari begira, berriro ere hartu dugu bekaren deialdi hori. Bekaren deialdi horrek, azkenean, disiplina anitzak hartuko lituzke, edo hartuko ditu, eta nahi duguna edo baldintza bakarra da edo antzoki baten edo plaza baten egiteko ikuskizuna izatea. Beka mundu guztiari zabalik egon da, dagoeneko jaso ditugu hainbat eta hainbat eskakizun, eta orain eta apirilaren 23 edo apirilaren amaiera bitarte, epaimahaiak lana izango du eta epaimahai horrek ebatziko du zeinek merezi duen beka hori. Eta zen nolako proposamenak jaso dituzue? Bueno, oraindik goiz da esateko, ez zelako proposamena jaso ditugu, baina, esan hori, denetari dagoela, bai, han disiplina guztiak hartzen dituztela egindako eskakizun horiek, eta, ikusi beharko dugu, ze bide hartzen duten, zelan gauzatu alditugun, eta zerk edo nork eramaten duen bekaren saritxoa. Bueno, bekarena dena den, urrengo ediziorako trantsiziozko bide horretan izango da. Aurtengoan baina berriro ere elkarlanean, ez? Oinarritu zarete antolatu duzuen egitarau hori egiteko. Guk beti diogu, korrika elkarlan erraldoi badala eta korrika kulturala, zer esanik ez, azken batean, korrika kulturalean erakusleio egin nahi diegu sortzaileei eta Euskal Herrian dauden ekimen ezberdinei, eta holan gauzatzen moduan ere, aurten aurreko urtetan bezala edo aurreko korrikatan bezala, loraldiarekin batera Ruper Ordorikaren hautzi danfora egingo dugu elkarlanean. Bilbon, Iruñan, Gasteizen, Oreretan eta Ibarren Gipuzkoan eta Senperen iparraldean. Beraz, hautzi danforak hartuko du agian zentralidadea, baina gero ezin ditugu ahaztu ere Erreta, Antigona hortze daudela, eta korrika kulturalean haien ibilbide propio izatea espero dugu. Egitarau zabala, aipatu duzunez, eta gainera aurtengoan berrikuntza bat dator, webgunean, izan ere txertatu duzuen menua, baliabidea, zer aurkituko dugu bertan? Menua izango da menu irekia, guk orain arte menu itxi batekin, itxian guretzat zen menu bat lan egiten genuen horren gainean, eta orain honetan menu irekia da, hau da, edonork edozein lekutatik ikus dezake zer dagoen menuan, eta aukeraketa egin menuan gustokoa duen kultur ikuskizuna edo kultur ekitaldi horren inguruan, eta bere herrian programatu, bere auzoan programatu edo bere edozein tokitan programatu, bai? Azken batean nahi duguna da mundu guztiaren esku uztean guk ditugun baliabideak eta jende horrek edo pertsona hori balia ditzatela baliabide horiek haiek ere programatzeko eta korrika kulturalari oihartzun handiago emateko. Elkarlana berriz ere bertan, ezta? Islatuta menu horretan. Hasiera Mondoa, Eka eta Korrikako eleduna. Eskerrik asko gurean izateagatik eta xehetasunak emateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta kulturarekin jarraituta, geuretik sortuak proiektuak emandako fruituak aurkezteko asmoz, hainbat artista, baita ere udaletako ordezkariak eta eragileak elkartu berri dira Uztaritzeko Lapurdi zentroan eta Urdane Arbeo lankidea izan da bertan. Geuretik sortuak udalbiltzak sortutako kultura proiektu bada. Euskal kultura eta euskal sortzaileak sustatzeko helburuarekin abiatu zen euskal kulturaren egoera larria zela ikusita eta are gehiago COVID-19ak eragindako une honetan. Proiektu honetan 3 modalidade, 3 atal nolabait lantzen dira, bata da literatura, bestea da antzerkia eta bestea da zinemagintza, film laburrak egitearena. Hasieran artistentzako beka deialdia atera zuten. Bertan izena eman zuten 73 artisten artetik 26 izen izan dira hautatuak. Horietako bat Maitan Eperez sortzailea da. Nik proiektu bat aurkeztu nuen bertan eta aukeratua izan zen. Orduan aukeratua izate horrek suposatzen zuen 3 asteko egonaldia egitea haiek egokitutako herri batetan. Eta bertan aurkitutakoarekin edo bertan, deskubritutakoarekin, horrekin artelan bat edo sorkuntza prozesu bat garatzea. Perezen kasuan literaturan hautatua izan da. Nire helburua eleberri labur bat idaztea izan da. Eta egokitutako herria 12 bilabona izan da, orduan bertan egon nintzen 3 astez bizitzen, sakon gainera, eta jasotako gauza guzti horiekin eleberri labur bat idatzi dut leku bat omen zuen izena duena. Eta parte hartzen duten
beste hainbat herrietan, beste hainbeste herrietan, 26 herrietan landu eta sortu dira gaur hemen aurkeztu ditugun proiektu guzti hauek edo sorkuntza lan guzti hauek. Egonaldi horien ondoren 5 antzerki lan, beste 5 film labur eta 2 liburutan bildu diren 16 literatura pieza sortu dira orotara. Maitane Perez oso eskertuta agertu da proiektu honek eman dion aukeraz. Bueno, oso pozik noski, niretzat iruditzen zait sekulako aukera dela, ze askotan, sorkuntza lanetan eta askotan sorkuntzari ematen diogun denbora oso laburra izaten da, askotan beti emaitzara goaz oso azkar, ni antzerkilaria naiz eta antzerkian ere beti gertan zaigu, epeak dauzkagula, eta sorkuntza prozesuari horrelako garrantzia ematen dion proiektu bat oso eskertzekoa da. Gainera, euskaraz sorkuntza zerotik egin ahal izateko aukera eta horretarako inguruak babestea, laguntzea, bultzatzea oso baliagarria eta oso berezia izan da niretzat, eta ni oso eskertuta nago. Eta orain, behin sorkuntza lan hauek eginda, herrietako egindako egonaldietan, orain hasiko da edo hasita dago jadanik hauen erakustaldia eta ikusteko aukera. Herriz herri izango da sormen lan guzti hauek parte hartu duten udalerri horietatik igaroz, eta beraz orain lan horien emaitza ikusteko garaia iritsi da. Eta Uztaritzetik Amurriora goaz, izan ere Amurrioko gaztek kintoak ospatu izan dituzte asteburuan. Gogoratu aurreko urtean uztailera arte atzeratu behar izan zituztela pandemiaren ondorioz, baina aurtengoan bai, dagokion datan ospatu ahal izan dituzte. Badakigu antzinean joaten zirela mirira eta orduan egiten zurten agur moduan festa bat. Eta gaur egun tradizio bat bilakatu da eta orduan 18ak ospatzeko egiten dira. Hasiera batean egiten zuten mutilak, baina gaur egun baita ere neskak ospatzen ditugu kintoak. Eta azken finean hartzen dugu poz handiz eta alden neurrian gaur egun. Azken finean 18ak ospatzeko eta baita zure adineko lagunekin, adineko pertsonekin egoteko une bakarra izango da zure bizitzan. Azaroan edo, uste dut azaroan lehenengo bilerak eduki genituela, eta gero udaletzera joan ginen, eta entzaioak hasi genituen, porque Marcos, esango dugu, Marcos eskerrik asko entzaiatzagatik, lagundu egiten digu entzaio guztietan, eta berak erakasten dugu abestia, eta... Lauko festa beti egiten da lau egunean, Santageda bespera delako. Baina gero, gaurko eguna, 11, urte bakoitzak hautatzen du zer egunetan nahi duen. Eta gu gaur joan gara poligono guztietatik abesten, gero ikastetxe guztietara, eskualdeko ikastetxe guztietara, gero denok elkarrekin egon gara institutuan, eta orain abestuko dugu hemen guk enparantzan, eta gero daukagu... Gauean elektrotzaranga, romeria, prestatu dugu. Eta, porque ez digute gehiago guzti. Eta gogoratu, bihar asteazkena hitzordua duzuela Hamaika Telebistan Nafarreway saioarekin. Hurrengo saioan herri berri ezagutuko dugu, hain zuzen, Nafarroaren erresumaren egoitza izan zen Jauregia, baita ere bertako euskararen egoera, eta escape rooma besteak beste gogoratu bihar, arratzaldeko 8 eta 4 eta baita ere gaueko 10 ikusgai, Hamaika Telebistan zuzenean, eta baita ere nahieran, hamaika.eu atarian, baina bien bitartean aurrerapen batekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, Iñigo Martínez Aton Elkarrekin Podemos ziuko legebiltzarkidea izango dugu gurekin. Orain arte. Herriberri Nafarroa Garaiko erdialde hegoaldeko udalerri bat da. Bertan, Herriberriko gaztelua ikusteko aukera izango dugu. 13. eta 14. mende bitartean eraikitako eraikin hau,
Carlos Noblearen erregealditik aurrera Nafarroako Erresumako gortearen egoitza izan zen. Egun argia gaurkoan, zein berri dugu oraingoan. Zu Herriberrin jaio. Bai. Eta bizi? Jaio eta bizi. Eta lan egin? Eta lan egin Tafaian, ondoko herrian. Egia da, dagoela existen dela... Hago pixka dor pikea, Herriberri eta Tafaia narren artean, baina beno, oza, pike ona, Nere ingurua, azitzen doa biatan. Ez dut parte hartu nahi, ez nago adontzen zertan. Gaztetilean, zein note da honen gakoan, nahikoa da. Hemen gaude Gazteluko plazan, ez? Bai, beti eta nik ere Gaztelu deitzen diogu inorez jauregia. Jauregia da, egia da. Errege jauregia. Haude, Odit Escape Roomean, El Destino del Reino. El Destino del Reino. Salbatzeko bai. Eta zu, gazte honekin, azalduko didazu, escape room bat, lehenago, zer den? Zer da escape room bat? Ez da broma, gaur elegante torri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Ez da broma, gaur elegante torri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta martxa. Ez da gutxi eta gutxiago eta hau da gure festa elegantenentzat. Ez dugu nahi Adidas edo Nike, Pradaz dena ere bai ongi gelditzen zait. Zulora Zara Valencia gauko boz, golfean aritze, konbidatorrelakos, tema jopeio. Guretzat korbatak, etxeko zapatak, komuneko bata, tamaikaku bata, Coco Chanel, Versace eta Dior, Dolce Gabbana edo izan da Louis Vuitton. Ez dugu marka baten beharrik, atxeta eme funky honen oinarri. Lori edo argala, edo zaitezuk nahi bezala.
Eta egunero legez, elkarrizketari tarte irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Inigo Martinez Zaton, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea, eguerdion eta ongi etorria. Kaixo, eguerdion, eskerrik asko. Lehenik eta behin hezkuntza legeari buruz hitz egiten hasi behar gara, izan ere duela gutxi Eusko Legebiltzarrean aurkeztu zen legearen oinarri izango den zirriborro hori, orain ekarpenak egiteko momentua da, ostiralera arte dago EPEA momentuz. Zeintzuk dira Elkarrekin Podemos iuren lehentasunak itun honetan? Bueno, lehentasunak argi aurkeztu genituen urtarrilean, aurkeztu genuen 80 neurriko dokumentu bat, eta lehendabiziz guretzat hezkuntza arloan eta gure gizartean dagoen arazo larrieneari heldu behar diegu, eta intzuzen hori da eskola segregazioa eta gero gizartean ematen den segregazioa, eta horrexegatik eskatzen dugu itun honek hasi behar duela segregazioen kontrako itun irmo batekin, eta gure bigarren lehentasuna euskal eskola publikoa, euskal hezkuntza sistemaren ardatza izan behar dela, eta horretarako neurri konkretuak behar dira. Orain daukagun hezkuntza sistema, anomalia bat da Europar Batasun maila, eta gure proposamena lerro nagusietan esaten duena da Europar Batasunarekin konparatuta handitu behar dela euskal hezkuntza sistema publikoa. Aipatu bezala, ostiralera arte dago EPEA zabalik, alderdiek eta eragileek ekarpenak egiteko. Elkarrekin Podemosek eskatu duzu EPE hori zabaltzeko. Aukerarik ikusten duzu horretarako? Bueno, atzo arte ez, baina nik uste dute orain Alderdi Sozialista bere eta ostean ikusi duela EPE hori luzatzeko beharra dagoela, EH Bilduk ere hezkuntza ponentzian esan zuen ez zuela inolako alde zegoela luzapen hori egiteko, naiz eta presidentearen proposamena babestu zuen, eta ikusiko dugu AJaren borondatea hau ondo, lasai eta denborarekin egiteko. Hasieratik dramago hori eta berdina esaten, eta proposatu duguna guztion artean adostea, baina adibide bat jartzeagatik hezkuntza ponentziaren presidenteak hilabete bat izan du hezkuntza dokumentu oinarri hau idazteko, eta plazaratu dugu eta proposatu dugu hilabete bat ematea, eta ez bakarrik 8 egun presaka hain garrantzitsua den gai bat jorratzeko. Eusko Legebiltzarren aurkeztu den zirriborro honek barnebiltzen aldu segregazioari aurre egiteko neurri zehatzik? Analizian zeo zer esaten du, baina oso gutxi, oso modu agerikoan, eta neurri gutxi jartzen ditu. Gero bai, jakin badakigu, Eusko Jaurlaritzak zeo zer egiten ari duela eta zeo zer prestatzen ari duela, baina ez daukagu ezer idatziz. Eta honetan, daramagu egun asko ezaten, ezin dugula fededunak izan eta behar dugula paperak, dokumentuak, neurri zehatzak, horrein inguruan eztabaidatu, negoziatu eta adostu segregazioen kontra egiteko. Eta tengabe ezaten ari diogu berdina Jokin Bildarratzi, hezkuntza sailburuari, baina ez daukagu inolako erantzunik, eta orduan Elkarrekin Podemos ezin da sartu horretan, inolako bermerik gabe. Puntu honetan zein da gakoa zuen ustez? Titulartasunak du hemen garrantzi handiena? Titulartasuna garrantzi handia dauka, baina batez ere hezkuntza planifikazioa dauka garrantzi handiena. Eta titulartasunarekin lotuta, ez da berdina, guretzat ez da berdina titulartasun publikoa edo pribatua izatea, naiz eta pribatuen artean hezkuntza proiektu anitzak dauden, eta batzuk oso ondo daude, baina ere bai hezkuntza proiektu elitista daude, eta adibidez gure ustez horretan eta planifikazio berri horretan ezin dugu onartu itunpeko unibertsala, kontzertazio unibertsal hori ezin dugu onartu. Itunak baldin badaude, egongo dira, seguru asko, baldintzatutak egon behar dira, euskal gizartean dagoen aniztasuna kudeatzeko, hezkuntza balore publikoekin daukaten konpromesuan, euskararekiko daukaten konpromesuetan, eta beste zenbait gauzetan. Baina ezin dugu onartu, orain gertatzen den moduan, non itunpeko eskola asko daude, ez dutela erantzukizun hau izaten gizartearekiko. Ildo horretatik ez, Eusko Jaurlaritzak ikastetxe pribatuekin dituen itunak 6 urtera luzatzeko eskatu dute egun hauetan, Aiotak, PSEek eta baita ere Euskal Herria Bilduk. Horixe aurrera aterako balitz, zein izango litzateke ondoria zuen ustez? Bueno, gure
proposamen baten ostean aprobatu zen hori, guk eskatzen genuen naiz eta batzuetan zaila da zehaztasunetan sartzea, guk eskatzen genuen itunak urte bat edo bi luzatzea, eta horren ostean itunpeko deialdi berrian, baina lege berrian oinarritzea eta esperantza daukagulako, eta horretan ahalendu garelako, kontrol gehiago sartzeko itunak egiteko garaian. Eta aprobatu zena, bai zer baldintzatzen zuen, baina legez besteko bat da, eta ez du inolako gauza konkreturik jartzen gu, azten ditu ginen horren inguruan, eta pena bat da, EAJak batez ere Bildarratz sailburuak borondateaz aparte, inolako neurri konkretu eta zehatzik ez hartzea, eta 6 urteetan baldintzatu ditu neurri hezkuntza itunetik atera daitezken neurri berriak. Eta nola ikusten duzu EH Bilduren jarrera esaterako gai honekiko? Oso galdera zabala da. Itunpekoei dagokionean. Bai, guk ez dugu konpartitzen, eta gainera konpartitu dugu zenbat bileretan, ez dugu konpartitzen beraiek egiten duten sareen arteko euskal hezkuntza sistema berri horren definizioa, guretzat titulartasuna ezinbestekoa da, zerbitzu publikoa definitzeko, hemen ondoan daukagu IMQ eta inorri ez zaio okurrituko horri, naiz eta zerbitzu batzuk publikorako eman itun batzuen menpe, inor ez dio deitzen horri zerbitzu publikoa, beste gauza bat da, eta guk esaten duguna, eskola publikoa ardatz izan behar dela, eta gero existituko diren itunpeko eskolek zenbat bete behar dituzten. Gero, EH Bilduk ostegunean eta egun hauetan esan du itun unibertsalen kontra dagoela ere bai, eta postu gara jarrera horretaz eta ikusiko dugu, bai Alderdi Sozialistak azken egunotan, bai EH Bildu azken egunotan eta gure proposamen artean 36 legebiltzarkide gara, ezkerreko 36 legebiltzarkide eta ze motatako adostasunetara heldu gaitezken eta adostasun horiek ere ponentzira eraman. Euskararen alorrean ere badira erronkak, euskalduntzarekin lotutakoak batez ere. Hizkuntzaren ereduan, oraingo ereduan, zer nolako aldaketak eman beharko lirateke? Gure proposamena argia da eta horretan bai nik uste adostasun zabala egon daitekeela, azkenean guk defendatzen duguna da eredu bakarra, baina malgua. Hau zer esan nahi duen. Esan nahi du, adibidez, Bilbo handian ezin da aplikatu berdin euskalduntze prozesua arnasagune diren herrietan bezala, ez? Neurri gehiago jarri beharko dira euskara askoz gutxiagotu dagoen eskualdeetan, euskara nagusi den eskualdeetan baino, eta azkenean helburua da derrigorrezko hezkuntza bukatzen denean, behintzat gazteleran eta euskeran B2 izatea, gustatuko litzaiguke gehiago izatea, eta nik uste dut horretara bideratu behar dugula hezkuntza sistema, baina oraingo datuak jakinda, nahiko eraginkorra ikusten dugu B2 hori lortzea, eta gero ere bai, hirugarren hizkuntza bat gehitzea, baita ere eskola hezkuntza proiektuaren arabera. Eta beste gauza bat, ezinbestekotzat jotzen duguna da, aniztasun handia daukagu gure ikasleen artean, jatorrizko hizkuntzak oso anitzak dira, eta pentsatzen dugu eta proposatzen dugu jatorrizko hizkuntza horiek ere, modu batez edo bestez, inkorporatu behar direla hezkuntza proiektuari, hori guztioi mesede egingo dira. Hezkuntza legerako akordio baten bila zaudete beraz, dirudi momentu zea Jota eta EH Bilduren artean akordioa nahiko aurreratuta dagoela, PSek orain dio momentuz ez dagoela akordiorik egiterik beraiekin, dena den Elkarrekin Podemosekin, akordio zabal batera heltzeko aukerarik ikusten duzue? Gure borondate guztia dago eta gainera horretan zintzo da gara eta sailburuari izan diogu, izan dugun bilera bakarrean, baina beraiek badakite gure borondate osoa dagoela, baina nik ez dute eta ez dugu hitz egingo Marragorrien inguruan, baina bai, eskola publiko ardatz izan behar dela eta ardatz horrek zenbat neurri konkretu izan behar ditu. Eta baita ere, nahi dugula itun horretan sartu itunpeko eskola, segregazioaren kontrako egiten dituzten itunpeko eskola horiek,
gaztelaz deitu diogu eskuelas no segregacionistas, sartu behar ditugu ere bai itun horretan. Gaiz aldatuko dugu, beste gai batzuei ere heldu beharko diogulako gaurkoan. COVID neurriak bertan bera dira dagoeneko, Hego Euskal Herrian, atzokoan Euskal Autonomia Erkidegoan eta gaurkoan Nafarroan bertan bera gelditu dira gehiengoak. Baina dena den Osakidetzako egoera nahiko zaila izaten jarraitzen du. Greba deialdiak daude, hilabete honetarako, eta Iñigo Urkullu lehendakariak adierazi du egoera hori ez dela grebarekin konponduko. Nola hartu dituzue adierazpen horiek? Bueno, normalean EAJak eta patronalek beti esaten dute gauza berdina greba baten aurrean, beti ez dela garaia greba bat gauzatzeko, baina batasun sindikala dago Osakidetzan eta horrek beti esaten dugu berdina, baina badakigu zenbat kostatzen duen batasun sindikala lortzea Euskal Herrian, eta orduan hori estimatu behar da, batasun sindikal horrek, eta negoziak eta plataforma bat daukate aspalditik daramatena Osakidetza eta Eusko Jaurlaritzarekin negoziatzeko nahian, baina ez dago inolako, behintzat sindikatuek kontatzen digutena, Eusko Jaurlaritzan ez dutela ikusten inolako borondaterik negoziatze prozesu hori gauzatzeko, eta horrezegatik Osakidetzako langilek, beti esaten dugu ez, txaloak, pandemia zoan, baina refortzuak egon ziren momentu konkretu batean, baina 4.000 pertsona horiek adibidez kaleratu zituzten. Gero batzuk gero kontratu dituzte, baina ez gara heltzen 4.000 refortzu horietara. Orduan, Osakidetzako arazoak estrukturalak dira eta estruktural moduan jorratu behar dira, eta greba hori egiten dute sindikatu guztiek negoziakitze prozesu bat egiteko eta Osakidetzaren kalitatea hobetzeko. Osakidetza ez da txarra, baina Osakidetzaren kalitatea langileen bizkarretan oinarritzen da. Orduan, nik uste dut justua dela langile hoiei beraien lan baldintzak eta batez ere kontratazio gehiago egitea Osakidetzako zerbitzua hobetzeko. Eta osasunaz asko hitz egin da azken urteotan, baina agian akaso bigarren plano batean gelditu da osasun mentalaren gaia. Ospitaletako psikiatria plantak gainezka egin dute, proposamena egin duzue honen arira? Bai, lege proposamen bat egin genuen urtarrilean baita ere, osasun mentalaren inguruan, eta Osakidetzaren osasun mentala zerbitzu guztiak era struktural batean eraldatzeko. Osasun mentalaren gaia zorionez gero eta gehiago hitz egiten da komunikabideetan, kaleetan, eta tabu pilo bat apurtu dira, baina horrek esaten duena da, refortzatu behar ditugula Osakidetzako zerbitzua. Zer momentu honetan, 2020 eta 2021 urte artean 1,25 igo dira osasun mentalaren inguruko kontsultak. Baina horrekontua 50 milioi eurotan jaitsi da 2020-2021 urtean. Orduan, ez bakarrik lege proposamen horrekin, zenbait proposamenekin eskatu dugu hori refortzatu behar dela, pertsonal gehiago behar dela, jendeak behar duela mediku psikologak edo psikiatria zerbitzuak, eta horrek ezin dela egon menpe, adibidez, nik ordaindu dezaket psikologo bat, baina jende guzti ezin du ordaindu psikologo bat, eta gauza hori ezin da egon bakoitzaren soldataren menpe eta guztion eskubide bat izan behar da. Gaitz aldatu behar da, eta ekonomiaz ere hitz egin behar dugu, izan ere gogoratu dezagun, azkenean aurrera atera zela lan erreforma, Madrilgo diputatuen kongresuan, baina boto bakarre batengatik, beraz, agerian gelditu zen nolabait esateratzeko aukera hori oso erreala zela. Zer suposatu izango luke horrek Podemosentzat, batez ere ikusita kongresuan eskuinak eta ultraeskuinak utzi zuten argazki hori? Bueno, importantena eta garrantzitsuena da erreforma laboral hori edo lan erreforma aprobatu dela. Egia da, gustatuko litzaigukeela beste modu batean egitea eta ezkerreko beste alderdi batzuk hor egotea. Beraiek erabaki bat hartu zuten ere bai erreforma horren kontra egiteko, eta oraindik nik itxaroten ari naiz azalpen bat nola kontra bozkatzea. Ni ulertzen dut kritikoak izatea, gauza gehiago behar dira, noski, eta borrokatuko dugu horretan, baina lan erreforma berrian dauden gauza guztiak langileentzat onurak dira, eskubideak berreskuratzea eta eskubide berriak lortzea. Orduan, ez dakit nola ezkerretik horren kontra bozkatzen den, ze beste gauza askotan abstentzioak gauzatzen dira, eta
ez dakit Bildu eta Eskerrak, eta batez ere Eskerra, ze motatako beldurrik izan zituen esesko boska hori emateko, eta boska berezi horretan lehenengo irakurketan lan erreforma bertan bera geratzen zenean, ikusten bai Bildu, RC eta EAJaren ordezkarien aurpegia argi geratzen da. Beraiek lan erreformaren kontra ez zeudela, eta beste gauza batzuk egon direla tartean beraien boska emateko. Aipatu duzu hemendik aurrera lan erreforma honetan barne bildu ez diren eremu edo neurri batzuek sartzeko borrokan jarraituko duzuela, beraz, suposatzekoa da jarraipena izango duela erreformak, hau da, oraingo erreforma honetan barne bildu ez diren beste aspektu batzuk epe motzean behintzat edo epe ertainean barne bilduko direla edo aukera hori egongo dela? Noski, politikan ez ego balio edo guztia edo zer, ez? Indarrean dagoen lan erreforma honetan, abantaiak eta eskubideak berreskuratzen dira langileontzat, hori argi eta garbi, baina ezke aldez horretik, adibidez, Rider legearekin eskubide asko bereganatu edo lortu ziren gutxiengo soldatarekin, etengabe urtero eskubideak, hain zuzen ere orain dira eskubide ekonomikoak, berreskuratzen dira eta gauza pilo bat geratzen dira hortik kanpo, haidez lan inspekzioaren refortzu plan bat martxan jartzen ari da, eta etengabe neurriak etorriko dira eta borroka baten ostean izan behar dira. Horretarako egia da, kalearen mobilizazioak eta kalearen presioa ere behar dela, zeren Unidas Podemos gobernuaren barruan, 35 diputatu, kongresuaren barruan, 35 diputatu ditugu, ez ditugu gehiago, eta ez daukagu gehiengo bat, eta zoeri presionatzeko, presio guztia beharrezkoa da. Eta orduan, neurri gehiago etorriko dira, eta horretan ahalenduko gara, bai Unidas Podemosetik eta baita ere Yolanda Díaz zuzentzen duen ministeriotik. PSOE presionatzeko aipatu duzu, baina baita ere hor dago patronala, pentsatzekoa da neurri gehiago etortzekoaren aurka izango direla ere. Bai, baina gutxiengo soldata adibidez, patronalaren kontra aprobatu da, inoiz ez du babestu inolako igoerarik eta igoera bat eman da, eta Unidas Podemosetik defendatzen duguna da eta egin duguna da 2018tik 2018an gutxiengo soldata 700 euro inguru ontzeuden eta orain 1000 eurotan dago. 4 urtetan 300 euroko igoera bat eman da. Gehiago behar dela, noski, baina bidea egiten da, eta hortan jarraituko dugu gutxiengo soldata hori igotzen. Izan ere, aipatu dute, alderdi batzuek dagoeneko eta sindikatu batzuek ere Euskal Herri mailan, Hego Euskal Herri mailan gutxieneko soldata hori ez dela nahikoa izango, izan ere kontuan izan da hemen dauden batazbesteko soldatetatik 160 hori pixka bat urrun gelditzen dela, baina esan duzun bezala aurreikusten duzue aurrerago igoera gehiago etortzea. Bai, konpromesua oso argia eta irmoa da, 1.200 eurotara gero eta gehiago hurbiltzea eta horren inguruan pausoak emango dira. Baina gauza bat ere azaldu behar da, ez aiola hemen inorri afektatzen. 50.000 pertsona baino gehiago kobratzen dute Euskadin 3 lurraldeetan gutxiengo soldata. Nik uste dut hitz egin beharko genuela 40.000 langile hauekin afektatzen zaien edo ez. Gehiago behar dela? Noski, beti gehiago behar da, baina hau da bide oso irmo bat eta lan ministeriotik jarraituko dela bide horretan, eta gero beste gauza da, negoziaketa kolektiboan guzti hau hobetu daiteke eta hitzarmen kolektiboak horretarako daude. Hau da gutxiengo soldata bat, gutxiengo bat guztiontzat hori izateko, eta nik uste dut hobeagoa izango dela, 2018an ikusten baldin badugu 700 euroko gutxiengo soldata genukela eta 2022an 1000 euroko gutxiengo soldata, nik uste dut aldea nabaria da eta hori izan da Unidas Podemosen lanagatik. Eta Madrilgo diputatuen kongresuan jarraituta, kongresuak berrekin dio, Mozal legearen erreforma horri dagoeneko PSOEk adierazi du ez dela indargabetzerik egongo, naiz eta bere hitza eman zuen, orain erreforma bati bide emango diote, lege polemikoa, izan da urteetan zehar, baita ere eragile internazionalki ere eskatu eginda lege horrekin amaitzea. Proposamen bat dago orain mahai gainean, nola baloratzen duzue?
Bueno, guk proposamen dago mahai gainean eta guk gainera PSOErekin adostu ditugu zeinbat zuzenketa guri gustatuko litzaiguke are gehiago sartzea eta bai bertan bera geratzea lege horrek eta egingo dugu alegin guztia gero eta gertuago egoteko reforma hori indarrebetze batetik, ez? Baina zenbakiak dira eta orain ere bai negoziaketa prozesu bat dago bai AJ-rekin, bai EH Bildu, RC eta beste alderdi batzuekin eta presio guztia egin behar dugu lege hori bertan bera ez da geratuko, PSOEk ez du nahi estenatoki hori, baina kalte handia egiten duten artikulu ahalik eta gehien hortik kentzeko. Eta guri gustatuko litzaiguke aurrera pausu gehiago ematea noski eta atzo Europar Batasunak emandako ohar honetan oinarrituta nik uste dut presio gehiago egin behar dela hori hobetzeko bai. Ikusiko da zertan gelditzen den mozal legearen erreforma hori, eta azkenik ere komentatu behar dugu, aztela eta lehengo hauteskundeak, PP gailendu egin da, baina nekez gobernatuko du bakarrik, Vox ultraeskuinarekin gobernatzeko aukera zabaltzabalik dago. Euskal Herrira ekarrita eta Elkarrekin Podemosen alde batetik, autokritikarik egiterik ikusten duzue, momentua da, eta bestetik zein hausnarketa bideratzen du honek. Bueno, gure Gaztela eta Leoneko lankidek horrengo astelenean bilduko dira, egin zuten premiazko adierazpen batzu, baina astelenean bilduko dira beraien balorazio egiteko, baina, konpartitzen duguna da gure emaitzak txarrak izan direla, ezin da beste irakurketarik egin, eta hori aitortu behar da, eta aztertu behar dira ere kausak, eta zertan ez dugu azertatu emaitza hauek lortzeko, eta baita ere ezkerreko ikuspuntu batetik ere bai, hausnarketa bat egin behar da, ultraeskuindarren gorakada honekin. Eta Euskal Herria begira, nik uste beti izaten dut berdina, hau da, COVID-arekin gertatzen den berdina, txertoa, rekuerdo bat jarri behar dela, eta ultraeskuinarekin ere bai, orain daukagu legebiltzarkide bat bakarrik Eusko Legebiltzarreko ganberan, baina hori ez du esan nahi hemen libratzen garela fenomeno honetaz, mundu osoan ematen den fenomeno bat da, Europan bereziki, eta nik uste dut txerto honena ezkerreko mugimenduen, ezkerreko mugimenduak indartzea, proposamenak indartzea, segurtasuna ematea jendeari, segurtasun materiala dinot, ez poliziak edo polizia bezala ulertutako segurtasun hori, segurtasun materiala, eta etorkizun duin bat dagoen berme hori ematea ultraeskuindarren kontra borrokatzeko. Baino Martínez Zatón, Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkidea, eskerrik asko beste behin Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Kaixo, ni Ainhoa Agizabal naiz, 24 urte ditut, eta 4 urtekin hasi nintzen dantzan. Nire amak eraman zidan Lizarran dagoen dantza eskola batera, Andres Beraza du izena, eta 16 urte bete nituenean Gasteizera joan nintzen. Gasteizen badago kontserbatorio bat, eta hor 6 kurtso daude, orduan ni 4. mailan sartu nintzen, eta goizetan egiten nuen dantza goizeko 9:00-etatik arratsaldeko 3:30 arte, eta gero arratsaldez ikasi behar nuen lehenengo eta bigarren batxilergoa. Izan ziren urte gogorrak niretzako, ze egun osoa goizean dantzan eta arratsaldez ikasten, baina posik. Eta hor bukatu nuenean, joan nintzen Iruñara, Almudena Lobon dantza eskolara, eta hor egon nintzen beste 3 urtez. Nire dantza eskolan gaude. Hau ni bakarrik ez dut sortu ez, azkenean nire familiaren laguntzarekin aurrera eraman dut. Eta hori bat, ni txikitatik beti dantzatu izan nahi dut, eta
niretzako dantza terapia bat da, ez? Haserre zaudenean, dantzatzen duzu, pozik zaudenean, dantzatzen duzu, eta hori niretzako, ezin badakizu zeo zer esan, dantzatzen duzu eta jendeari esaten diozu mugimenduarekin zuk ezin duzuna esan, ez? Orduan, niretzako proiektu hau egitea amets bat bezala izan da. Bueno, hemen eskolan 5 irakasle gara, 4 irakasle eta ni. Orduan, lehenengo saioa Arizaleta nirekin ikasi zuen Gasteizen baita ere, eta hortaz aparte ikasten du magisteritza, eta da ballet eta kontemporaneoko irakaslea. Gero badago Ana Navarro, Iruñan ikasi zuela, gimnasia ritmika eta urban dance, olako dantza, hip hop eta olakoak. Eta berak ematen ditu 13 eta 18 urteren artean hip hop edo dantza moderna, ez? Eta gero Olatz Larunbe, nire lehengusina da, Gasteizera joan zen ikastera, baina lesi bat izan zuen, eta gero azkenean beste alde batetik hartu zuen dantza, eta orain badago La Factorian, eta baita ere ematen ditu hemen dantza garaikideko klaseak. Eta ni, dantza moderna eta balete ematen dugu, eta badago beste neska bat, Esti Lastra, hemen Litzarran euskal dantza ematen duela, eta badator nirekin 3 eta 4 urteko ume txikiekin eskat laguntzeko ez, ikasle asko dira eta laguntza hori osen etortzen zaigu. Nire helburua da, ni beti disfrutatu dut pilo bat dantzan. Egia da, momentu txarrak izan dugula ez, danak gure lanetan edo gure gauzetan arazoak izan ditugu, baina beti esaten duzu, benga, aurrera, ni hau nahi dut eta borrokatu behar dut, aurrera eramateko. Eta, nik nire ikasleak ikusten ditudanean sartzen direnean atetik, sartzen dira irribarre handi batekin, eta ematen dizkidaten besarkadak, eta ateratzen dira super zoriontzu eta irakasleak esaten dira, atera dira eta esan didate ikastolan egingo dutela, errepasautuko dutela, jolastokian, lagunekin, familia bat sortu nahi dut, eta nik uste ongi goazela horrekin, bai. Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find one there. Wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta baita ere, aste artero legez, Carmen Oranda, eguerdion. Eguerdion, bai. Lehenik eta behin gaur, barkatu batzu arratzaldean, jakin genuen albiste bati helduko diogun,
Eta hori da Iñigo Gutierrez, Euskal presoari, 3. gradua ukatu diotela berriro ere, ukatu dio Auzitegi Nazionala, gogoratu 3. gradua eman ziotela duela 3 aste, gogoratu baita ere Iñigo Gutierrez dela Izadi aurraren aita, eta Izadik 3 urte betetzerakoan parean eman ziotela 3. gradu hori, baina Auzitegi Nagusiak oraingo honetan eta berriro ere ez da lehen aldia, ukatu dio 3. gradu hori eta espetxera bidali dute berriro. Bertara joan beharko da, itzuli beharko da hurrengo ordu edo egunetan. Honen ondorioz, Izadi alaba da, berriro ere ez, ondorioak pairatuko dituena gehien bat. Bai, hain zuzen, kasu honetan bi elementu daude, ez da bat gertatua eta bestea hor fondoan zer daukan horrek, ez da. Gertatua larria da, baina ez da lehen, 3. da. Lehenago Unai Fano eta Jon Cresporekin egin zuten, da orain Iñigo Gutierrez presoarekin egin dute, hau da, 3. gradua, gainera kasu honetan aho batez emandakoa, ez da, tratamentu batzordea Gartzelan, aho batez emandakoa da kendu egin diote, eta orain 2. itzuli, hau da, atzera pausu bat eman, eta Gartzelara joan behar du. Ze gertatzen da, hori legea bera baino urrunago joan dela. Hau da, legeek ez dute eskatzen, hor exigitzen zaion baldintza, damutzea, eta barain justu ere hori ez da legean aurre ikusten den gauza bat, eta gainera aho batez gomendatutako graduan dago, eta gainera falta zaio oso denbora gutxi zigorra betetzeko, eta gainera kalean egon beharko litzateke baldintzapeko askatasunen, hau da, legeen kontra eta arauen kontra egiten den zerbait da. Eta nok egiten du? Nik uste oso larria dela, ze hor kombinazio bat dago. Fiskala, hau da, gobernua, gobernu progresista horrek jokabide bada, konkretua, larria beraz, baina gainera Auzitegi Nazionala edo Audientzia Nazional delakoa, hor penaleko salak egiten du, lehen sailak, eta gainera baita ere juez de vigilancia penitenciaria edo presoen begiradapean egon beharko luken epaitegi berezi horrek. Dana kombinatu egiten dira hori egiteko. Nik uste estatu jokabide badala, gobernut estatu jokabide bat, kombinatua eta oso larria dela, ze besteak beste, hau lan erreforma, mozalegea, atzeraka ari den gobernu bat da estatu bat ikusten ari gara. Eta benetan egoera larri bat aurri ikusten du. Berriro ere, Auzitegi Nazionala, esan dugu 3. aldia, oraingo honetan, berriro ere, espetxeko idazkaritza nagusiak esandakoaren aurka eginez, eta gainera legedi arruntan esaten duena ez errespetatzen, gogoratu dezagun baita ere Iñigo Gutierrezek kondenaren 3 laurdenak, zigorraren 3 laurdenak beteak dituela dagoeneko, uztailean amaituko duela zigor hori, kalean egon behar zuela aspaldi, eta orain berriro ere, gainera Izadi bere alaba txikia kalean egon da, berriro ere, itzularaztea kartzelara, Auzitegi Nazionalaren aginduz, barkamena espresuki eskatu ez duelako. Hori harritzekoa da, Auzitegi Nazionalak esan dau, erderaz esan bioz, erderaz esan dau berak, no muestra una manifestación, o sea, muestra una manifestación de empatía con su dolor, pero no una clara y transparente petición de perdón, zera hori. Eta zegatxik, o sea, empatia agertzen badau, bere pena dana bete badau, ero isa betetzen badau, zergatik eskatzen zaio hainbeste da mutzia, zergatik beste presoei, zuk ezagutza duzu, milaka preso, kartzelan da zenak, eta ez da zela bapen damutzen, eta horregatik ez die bueltau bihar bere kondena geixau betetzian, ez? Iñigo Gutierrezen hitzak jasoko ditugu jarraian, eta entzungo dugu bere ahotik gertatutakoa. Inondik inora, guk bagenekien fiskaltzak rekurritua zeukan atera zen egunetik, badakigu olako eta nola jokatzen duten, eta ze amorru gozea duten, baina olakotan prozesuak kruzatzen dira normalean, 2 hilabete lau, esperantza genukan behintzat, Izadik adaptazio hori egin izatea, eta gero esperantza genuen ere ikusita, aipatu duzun bezala ez, Iñigo dagoela kondenaren azken txampan, aspaldi beharko lukela azke, gainera umearen hori ez, tutoretza izan da, umeak aita behar duela, legeak eskatzituen ustezko guztiak betetzen dituela, esperantza genukan mantenduko zutela.
Eta esan bezala guari ginen esaten etzela nahikoa, eta ez genuen espero eta ere gutxiago ingoiz. 3 aste besterik ez dagoen kalean, eta presa handia izan dute berriro espetxereteko. Zen Inigo Gutierrez hori itxasotorrak rusa zen, izadi etxera plataformako kidea, ez zanez hain zuzen ere ez zutela espero, bat ere, gertatutakoa, eta noski oso kezkatuta daudela orain, batez ere izadiri nola azaldu ez egoera berri hau? Bai, hemen kezkagarriena da jokabide arbitrario, ez da, hainbeste estatu erakundek batera jokabide arbitrario bat hartzea. Begira, barkamena ez da kategoria zibil bat, ez da kategoria penal bat, kategoria erlijioso bat da. Orduan, zer dela eta exigitu behar zaio halako kategoria erlijioso bat preso bati bere obligazio penala bete dituena gainera, eta ja kalean egon beharko litzatekeena lege soilaren aplikazio utzaz, ez da. Nik uste benetan larria da, eta gero are larriagoa esan dugun bezala, haur txiki bat daukatelako, Maria Lizarraga bere mikotea ere gartzelan dagolako, eta beraz, aurra gelditzen da, ez aita, ez amari gabe, kalean, inolako babesi gabe, ez da. Nik uste dut, larritzeko elementu pila bat daukala, baina fondokoa da kezkagarria benetan. Estatu Espainiar hori ikusten dut atzerako bidea egiten, eta oso modu kezkagarrian, arlo diferentetan da, honetan ere bai. Honetan ere. Mendeku politika zitze egin daiteke. Bai, Holanda. Eta gainera zuk esan duzu moduan, izadi bere gurasotik banatzea, nik ez dut ulertzen estatu demokratiko bat emarruan hori txia. Ez dakit atzerako pausoak egiten ari dan gobernu progresista honek, ero inoiz ez dagoen egin aurrera pausurik, ez? Gainera, ume txiki bat da, 3 aste egon da bere aitarekin kalean, bere amaren gandik banatu dute, ontxe zer egin behar da. Zelan esplikau 3 urteko ume bati, bakarrik egon behar dela, ez aita eta sama. Erabaki honen aurrean, larun baterako deitu duzarek manifestazioa, Algortan, eta ikusiko dugu zertan gelditzen den guzti hau. Orain gaia zaldatu behar dugu, eta Eusko Legebiltzarrera joko dugu, izan ere bertan pilpilean dago, hezkuntza legerako eztabaida hori. Gogoratu duela egun batzuk, aurkeztu zutela, zirriborroa, oinarria izango den zirriborro hori, eta orain ekarpenak egiteko aukera dutela, bai eragileek eta bai alderdi politikoek. Ostiralera arte dute epe hori, nahiz eta PSek eta baita ere Elkarrekin Podemosek dagoeneko eskatu duten epe hori luzatzea. Eta aurreko astean dagoeneko hitz egin genuen gai honetaz, eta berriro ere berrartuko dugu, izan ere alderdien artean badago, desberdintasun handiak, bai segregazioarekin lotutako ideologia eta pentsamoldeari, eta baita ere euskararekin lotutakoari, ez? Hemen badago, ez dakit akordio zabal bat lortzeko aukerarik ikusten duzuen. Ze galdera hona egin duzun. Begira, ikusten dena momentuz da itxasoa mugitua dagoen bezala, itxasontziak eta txalupak hasten dira dantzan. Eta dantza hori ikusten da hemen alderdien artean. Da oso esanguratsua da, ez da. Hau da, lehengunean ematen zuen akordioa zegoela gutxienez EAJ, EH Bildu eta PSOEren artean, ez da. Ematen zuen. Da, halako batean desmarke bat egin du PSOEk. Esan ez, kontuz, ez dago akordio hori, oraindik dana dago, adosteko eta hitz egiteko. Ara, ze gertatu da. Gero, desmarke nabarmen bat egin zuen Elkarrekin Podemosek. Esan ez, enago ados, hombre, egin daiteke akordioa, baina ni enago ados. Bueno, baina zertan ez haude ados, az gaitezen edukiaz hitz egiten, hau da. Azten dira txalupa guztia dantzan, baina ez dakigu zehazki zein den fondoko itxasoa. Eta hori nahi donik ikusi, zein da fondoko itxasoa? Bueno, fondoko itxasoa nire ustez da, eta horregatik lehengunean esaten nuen Euskal Gizarte osoak sartu behar dugu eztabaidan, da fondora sartu behar dugu eztabaidan, fondoko itxasoa da, herri honek, nazio honek, bere hezkuntza sistema propioa behar duela behingoz. Eta ez EAEn bakarrik, ez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bakarrik, soilik, baizik eta Euskal Herri mailan. Zergatik nazioa garelako eta sistemak behar ditugulako. Eta bata da, justizia sistema biztan da behar dugula, ikusten dugu. Madri hemen pegotetik zer dakarren, baina hezkuntza sistema da beste bat.
Eta orduan, sistema propioa bere osotasunean. Da horrek zer dakar? Bakarrik debate bat euskararen ordutegia eta gazte ez, askoz gehiago dakar. Bakarrik segregazioa deitzen den horren inguruan zer diren konzertatuak eta zer diren publikoak ez. Askoz ere sakonago kurrikuluna, eztabaidatu behar da, irakaslegoaren egitura, ikastetxeak nola karakterizatu eta zeren arabera lortuko duten laguntza publikoa edo ez duten lortuko, zer den eskola publiko bat, unibertsitatea, oraindik inok ez du hitz egin nahi, nonbait unibertsitateaz, hau da, ez dugu behar hemen unibertsitate kolonizatu bat, gero, unibertsitatean, por cierto, ez dago pribatu eta publikori, badago ere, ez da, orduan, zergatik ez da hitz egin nahi horretaz. Ez, hemen, debatea egin behar da, gizartean egin behar da, ez baitu debatea orain alderdi politikoetako zuzendaritzatara, nik bosta sola, PSOEren zuzendaritzako morroi batzuk ze pentsatzen duten honetaz atzo eta diferente gaur. Nik nahi du jakin Euskal Herria ze hezkuntza sistema behar duen. Da nahi dut parte hartu debate horretan. Ze 43 urte egin ditut irakaskuntzan, da zeo zer nire esperientziatik eskubide edukiko du, zeo zer iritzien bat emateko, ez da? Da etorkizunera begira hori nahi dut. Eta hor nahi du maigean ipini, esan dudana, kurrikulunak. Nun egin behar dira, no definitu behar du gure ikasleek etorkizunean zer ikasteko eskubidea duten, da zer ikasi behar duten. Madrilen, ikastetxeak, bueno, badaude pribatuak, badaude religiosoak, askotan ikusi dugunagatik, eta enazartuko orain detailean, baina ez dira oso komenigarriak edo komendagarriak religioso hauek, zemat eta itxiago gerota arazolarri handiagoa dituzte, ikusi dugunez, ordan, badira publiko ditzen direna, baina praktikan estatal, nazional, espainola direnak, nik nahi dut hori guzti eztabaidatu. Ordan, egin dezagun debatea, nahi dut unibertsitatea nola egon behar den eztabaidatu, Euskara gai nagusi bada, eta nahi dut jakin zergatik hasieratik muga jartzen zaizkion behar baino handiagoak. Ze esaten da, ezin da murgiltzerik eman euskaraz. Da gazteleraz bai eman daiteke, ze murgiltzea guk gazteleraz daukagu, Konstituzioa behartzen gaitu gaztelera murgiltzera, irakaskuntzan eta bizitza sozialean. Bai, murgiltzea ez da... El deber de conocer, konstituzionala, el deber de conocer el español. Ahí ba, eta euskara zer orduan. Hori nahi du nik eztabaidatu, fondoan da sakonean da arlo guztiak. Bai, momentuz, aipatu dituzun erpin horietako asko, ez dira barne biltzen zirriborro honetan, ez da? Beraz, zuretzako motz gelditzen ari da eztabaida. Oso, eta motz eta engainagarri. Zen ikuste dut eztabaida hau ezin dela gorde eta privatizatu alderdi konkretu batzutako buruzagitzatan. Niri, da eskatzen die komunikabidei zabaltzeko ahotsak, zabaltzeko iritziak eta Euskal Herriko herritarrak eta giza erakundeak, herri erakundeak sartzeko debatean. Esaten da, zeun baino gehiago erakunde egon dira prestakuntzan. Bueno, nahi ditut entzun. Nik orain arte PSOEren idazkari orokorra, Bilduren ordezkari bat eta PNV-ko bi parlamentari entzun ditut bakarrik. Bueno, eta Iturgaiz, azken aldian. Nik nahi ditut beste iritzi batzuk. Oie baino kualifikatiboagoak, bide batez esan da, arlo honi buruz, kualifikatuagoak, nahi ditut entzun. Eta gai hauetaz, guzti hauetaz hitz egiten. Segregazioa ere jarri da fokoaren erdialdean, baina zirriborro honek ere ez du neurri zehatzik jartzen mahai gainean nola egin aurre segregazioari. Ez da, titulartasunaz bai hitz egiten da, euskararen arloaz ere, nolabait, baina neurri zehatzak ez daude, ez? Beraz, hemen ere badago lanik egiteko. Bai. Eta gainera, ni ados nago zurekin, Carmelo, ulertzen dut, Madrilen ezin dela erabaki hemen zer ikasi, eta euskara oso garrantzitsua dela, eta horregatik ni ikastolen alde nau, baina ezin dugu ahaztu, itunpeko eskoleko 47% kristau eskolak diela. Eta bertan ikasten dana, libertate osoz eurek erabakitzen dute. Eta nik badaukot kuadriako bilagunek, kristau eskolan irakasleak direnak, eta kontatzen duztie, oso zaila dela euren aurka fatia. Osea, irakasleak eta, ez bakarrik ikasleak, irakasleak bai, jantzi behar dute, era formal batean, ezin dute eurek nahi dutena jantzi, ezin dute eurek nahi dutena erakatsi, batzutan bai, neskak eta mutilak bereizten dute klasian, orduan, nik ulertzen dut, igual ikastolak bai, diru publikoarekin, diru publikoa jaso behar dutela lan
ona egiten dutelako, baina hainbat kristau eskolak ez. Eta uste dut gehienak ez, eta finantziazio asko jasotzen dute. Orduan ez nago horren alde. Hori da eztabaidetako muinetako bat, zergaitik zaku berean sartzen ari diren itunpeko guztiak, sortze daude ikastolak tartean, zenolako funtzioa dute gaur egun, hor ere eztabaidaren erdialdean dago. Hori da, hasten gara mami eztabaidatzen. Nik orain arte eta aurreko interbentzioan egin dudan bakarra da mahai gainean ipini gaiak. Nik ez du nire iritzia eman oraindik, orain hasiko naiz. Nik uste dut hemen karakterizazio faltsu bat egin izan dela orain arte eta hori errebisatu behar da. Baina 3 konzeptutan, hau da, kristau eskola edo itunpekoa deitzen direnak, ikastolak, eta gero eskola publikoa deitzen direnak, eta bazter utzi da unibertsitatea, nik ez dakiz zergaitik hor sartu behar da ere, nik uste dut. Ze hezkuntza sistema dana da, unibertsitatea ere bai, ezta? Eta dana sartu behar da, hori hasteko. Nik ez daukat inolako zalantzarik bere horretan hezkuntza guztia laikoa izan beharko lukela, dana, guztia. Eta nik ez diot legitimidaderik ematen hezkuntza erabiltzeari helburu erlijioso edo ideologiko konkretu baten arabera. Nik ez diot ematen legitimaziorik. Hori da nire iritzia. Orain, badakit egon, badaudela, eta ondo esaten du Maialenek, porzentai handi batean gainera, kristau eskolak, pribatuak, erlijiosoak, hori hola dago, ez da? Ordan, hori dagoen bitartean, da hori aldatzen ez den bitartean, da ze norabide hartzen dugun argitu bitartean, hoiekiko azterketa bat egin behar da. Da nik uste, eskubideen kontra, oinarrizko eskubideen kontra jokatzen duten einean ezin zaie inolako laguntza publikorik eman. Hori hasteko. Neska eta mutien arteko berizkeria, edo tratu elitista, eta herritarren aurkako jokabide batzuk eramaten badituzte, edo gehiegizko dogmatizazio eta ideologizazio konkretu bat egiten badute, edo eta irakaslegoaren eskubidea, katedra askatasuna adibidez, murriztu edo zentzuratzen badute, ordean nik uste ezin zaiela diru publikorik eman. Hori da nire iritzia. Ikastolei buruz ez dut onartzen, modu arinegian beste batzuk, nik Elkarrekin Podemoseko jenteari entzun diot, egiten duten bezala, berdintzea ikastolak eta ikastetxe pribatuak. Hori ez da horrela. Nik uste ikastolak ez direla ikastetxe pribatu, herri honetan, Euskal Herrian. Dira, herri honek sortutako herri eskolak, batzuei ezai gustatuko, baina hola dira. Eta baldintza konkretu batzu dituzte, ez dira doganekoak, beste ezaielako utzi plangintza, hezkuntza plangintza egoki bat doan eramaten herri honekiko, hau da kurrikuluma murriztu egin zaielako eta baldintza murriztu egin zaizkielako. Horregatik dionik debatea globala izan behar da. Eta nik ikastolen demonizazio hori eta klasifikazio faltzu hori ez dut onartzen. Nik ikastoletan egon naiz badakit, zer izan den da zer den ikastoletan lan egitea, eta ikastolak are uste dut kasu askotan gehiago hurbiltzen direla etorkizuneko euskal eskola publiko baten eredura, eskola publiko deitzen diren asko baino. Hori argi. Ordan, sailkapen horiek nik ez ditut onartzen besterik gabe. Hori ere eztabaidatu behar da. Eta eskola publiko deitzen direnak, nik esan izun lehengunean nire etxe aurrean daukat bat, oso baldintza material eskazak izateaz aparte, nik esan izuen, gure kalea sakrifikatu egiten dugu eskolako errekreo parkea izan dadin. Eta guk uste dugu egin behar dugula hori eta auzokoak egiten dugu, baina hori ez da egoera egoki bat, eskola bat eukitzeko Bilbo, bezalako hiri batean, ez da hori. Da orduan, hori esate baterako, ni alkate banintz, edo zinegotzi banintz, proposatuko nuke Bilbon, eraikuntza hori oso edarra dena, adibidez, osasun ambulategira dedikatzea, ze ambulategia penagarria daukaguna, eta eskola beste leku egokiago batera kirol instalazioekin, errekreo instalazioekin, desplazatzea, hori egingo nuke. Eta ez da hori egiten, da esaten da, hau da gure eredua, nire eredua ez da hori. Eta gainera, denbora luzez eskola konkretu hori eta beste batzu Bilbon geto bihurtu dituzte. Etorkinen sakuak, sartuan etorkinak eta han euki. Hori ez da nire eredua. Nik nahi dut benetako eskola publiko bat. Ikastola batzuk gehiago hurbiltzen dira. Hemen deustun daukagun ikastola bat, por ejemplo, zeinean ni egon nintzen irakasle, askoz gehiago hurbiltzen da, etorkizuneko euskal eskola publiko eredura,
hor nire etxe aurreko eskola publiko deitzen den hori baino. Aurrekoan zuk ere jarri zenuen horrelako adibide argi bat, ezta? Nolako getoak sortzen diren batzuetan, familia desberdinetatik etorritako jendearekin, egoera sozioekonomiko desberdinetako jendearekin, atzerritik etorritakoekin, zein da gakoa guzti honetan, oso zaila da, konplexua da. Hori konpontzeko errekurtso gehiago jarri behar dira, baina ez dut ulertzen zelan, igual kristau eskolak edo kristoneko eskolak jasotzen dute diru mordo bat, eta euren instalazioak kristonekoak dira, eta gero aldiz eskola publikoa zer utzi bakarrik eta ez dauko ez errekurtsorik, ez daukie espatio bat. Orduan, hori sistema okerra dau eta konpondu behar da. Hori konpondu behar da, hezkuntza sistema publikoak behar du askoz ere baliabide gehiago, arlo guztietan, osasun sistema publikoa behar duen bezala. Da horretarako zer behar da, seguruenik beste administrazio bat, beste gobernu mota bat. Privatizazioaren alde horren beste jokatzen ez duena, gobernu honek, jaurlaritza honek argitz egin dezagun, joera du privatizazioaren alde, bai hezkuntzan eta bai osasunean, hau da, herritarrontzako oinarrizko diren arloetan, da hori aldatu beharko da. Esan dudan bezala da berriro diot, da gero eta argiago ikusten dut, Estatu Espainiaro horrek ez digula balio, eta behar dugula geure sistema politiko propioa Euskaldunok, berdin diot, osasunean eta hezkuntzan kudeak eta egokia egiteko beste gobernu mota bat behar dugu. Hau dira privatizatzaile batzuk, eta ari dira osasunean, publikoan, eta hezkuntza publikoan egundoko arazoak sortzen, da bitartean pribatuak laguntzen. Hori, argi esan da debatea hor kokatu behar dugu, nire usterako, bestea beste. Luze joko du honek, seguru asko azkenean ere luzatuko dute, ekarpenak egiteko epe hori ostiralean amaitzen dena momentuz, baina ikusiko da, eta seguru asko jarraituko dugu honen gainean eztabaidatzen. Baina orain gai azaldatuko dugu, eta beste lege bati buruz hitz egiten hasiko gara. Mozal legea, zuzen ere kongresuak, Madrilgo kongresuak berrazi du, berrekin dio, lege horren moldaketari gogoratu PSOEk hitzeman zuela, indargabetuko zuela, investiduran bere burua aurkeztu zuenean, baina berriro ere moldaketa batengatik ordezkatu du Pedro Sánchezek. Ordezkapen hori, nahiko motz gelditzen dela salatzen ari dira, eragile desberdinek, eta honen aurrean ere ez, moldaketa txikiak ekarri arren, polizia sindikatuek ere, hala ere, arren aurka egiten ari dira, ez? Ikusi genituen duela hilabete batzuk zenolako manifestazioak egin zituzten. Baina hemen indarrean dagoen lege hau, antidemokratikoa guztiz, eta Euskal Herrian hemen oso ezaguna izan dituen ondorioak, ez da? Indargabetu, ez da egingo azkenean. Bai, hori da, kasu honetan oso konkretuan hitz egin dezakegu, ez da? Bide batez esan da gaur bertan ikusi dut, Gara egunkarian, badago artikulu oso interesgarri bat, Jon San Ildefonso eta Joseba Alvarezek ateratzen dute, musukotik mozalera, oso titulo ere sugerentia ipini dut, ez da? Musukotik, COVID-ak behartu gaituen musuko hori eramatera, ez da, eta hortik mozal legera doan aldea aztertzen dute. Eta nik uste gauza oso zehatz eta oso konkretuan argitzen dutela, ez da. Eta zuk esan duzu moduan, Leire, gobernu berriro dio, apura barreura ematen di progresista deitzea, baina, gobernu progresista hori osatu zenean, promesa batzuk bete gabeak gelditu direnak egin zituzten. Bata egunotan ikusi dugu, ez da, lan erreformaren inguruan, nola utzi duten bete gabe eta modu traketzean kudeatuz azkenean enpresarioekin da eskuinarekin. Eta mozalegarekin beste horren beste gertatu zen. Bertan bera utzi behar zutela eta azkenean erreforma bat egiten diote. Baina goazen erreformaren arira, ez da. Orain diote, eztabaiatu egingo da, lehenengo batzordean ari da eztabaiatzen, da gero plenora eramango da martxoan dirudinez. Eta hor, onartuko ditugu diote hainbat emendakin, orduan bai, egin izan dira emendakinak, gobernu progresista horren babesle izan ziren taldeetatik egin dire emendakinak, da dirudinez batzu behintzat onartzeko prest daude, ikusiko dugu. Baina, zalantza handiak agertzen dira, puntu importante batzuren inguruan, adibidez, desobedientzia deitzen dena, ez da? Desobedientzia zer da?
Bazkenean herritarrok daukagun ahalmen ia bakarra, modu baketsuan da, modu demokratikoan, gobernuen da estatuen arbitraritate honi aurre egiteko. Lehen ipini dugun adibidean, por ejemplo, preso bat 3. gradutik 2. Hala, besterik gabe, arrazoirik gabe, aldatzea. Horren aurrean zer egin dezakegu, beste desobedientzia zibila elikatu, eta beste kasu askotan, argindarraren gehiegizko igoera eta alako gauzak, ez da. Desobedientzia da bide bat azkenean demokratikoa eta ezinbestekoa, ez da. Gandik bere garaian historian martxan jarri zuenetik eraginkortasun handiz, Euskaldunok ere bide hori behar dugu. Ze gertatzen da, hor daudela bi artikulu 36.6 da 37.4, eta horiek ez dira aldatu nahi nunbait. Eta hor desobedientziaren gaia oso larria da, ze zigortu eta kriminalizatu egin da, jentea gartzelara bidaltzen dute. Une honetan, mozalegea, esan zuten kenduko zutela, baina erabiltzen ari dira, eta modu nahiko traketzean gainera, delitu konsideratzen herritarren protestak. Orduan, gauza horiek edo migratzaileen itzulera beroan dalako gaiak, edo poliziaren testigantzak lege bezala hartzea, aldatzen ez badira, gauza fundamentala gelditzen dira hor. Ikusiko dugu orduan zertan gelditzen den lege erreforma hau ere bai, Carmelo Landa eta Maialen Ferreira, denborarik gabe gelditu gara. Eskerrik asko gurean izateagatik beste behin, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Aiara de Urre eta lankidearen eskutik. Ondo izan.